Bilbon zegoen nik ezagututako gu lanean hasi ginenean jesuita mordo batek esperientzi berdina hartu zuten. Eta, bueno, ezagutze ginen. Baina ni momentu aretan negoen apur bat lan horretatik kanpo, eta zerbait bilatu eta deitu zidaten Deustun zegoela enziklopedia bat batxilerraentzat egiten. Eta nahi nuen, baina da ze lan. Ez da lan zaila, Bai badaukazu, ematen dizute iztegitik hartu M eta R daino, zure ardura. Enziklopedia Britanika, laru sartzen dezu esparsa, eta fusilatu eta artikulu laburrak giburu konsulta bezala batxilergoentzat. Bueno. Vale. Eta gero ordutegia goxean, baina ez du zetan izen behar, beti beratziretatik ordu batek arte, egunen baten 10etan joten, zuk orduen kontrola zeuk eraman eta kitu. Ile bukaeran presentatzen dezu zenbat ordu eta goratzen az, Eke 2 urte berandu hau hona etorri nintzen eta hasi nintzen irabazten 10.000 peseta eta han irabazten nituen 25.000. Bai, dirua satzan parez. Eta dana zan hori kopiatu testi dan bezala laburpen bat egin, pasatu, gero beste batzuk korrezioak egiten zituzten eta enziklopedia atara zan, eta bueno, utzi gendu, Gasteizen etorri arte. Eta hor baldikara bat, han lana egin, Bilbon, eta gero bizi zinen beste jente batekin, ere, alkarrekin beti, eta beti zegoen jenten bat apurate implikatuagoa. Eta bueno, azken baten hori bezagutzen dezu, implikazio hori, eta ez da iti, urte betez, nik uste du 6 hilabete olakon bat liberatua antzerako bat, nebilen hortik ez. Hori bukatu zanean, bueno, begok eta nik apur bat perspektiba gerora begiratuta, pentsatu gendu hemen apaiz izena eta dute bestea, ez digute bakean utziko, lana bilatzea, eta Gasteizen lan asko dago, eta orduen hasi ginen pentsatzen Gasteizen etortzea.